Egunon, bai, hori bai. Egunon, bueno, gaur, ondo entzutena, bai? Ez dakit ondo entzutenan, bai. Bueno, egunon. Pilar Kaltzada daukagu gaur, eta Pilar Kaltzada aurkezteko, uste dut gutxienez bi alde bereizi behar ditugula, seguruenik gehiago bai, baina bi bereizten jarrita alde batetik alde profesionala, eta alde profesionalean, ikasketaz kasetaria da, lehenengo urteetan ibili zen kasetaritzan eta hain justu zientziaren divulgazioaren inguruan, ibili zen UEUn, ibili zen Eluiarren, eta gero jarraitzu du bizitza osoan komunikazioarekin loturiko kontuetan, eta, komunikazioa eta laguntzea enpresei, erakundei, estrategiak erabakitzen, estrategia egokienak berrikuntzarekin eta lotuta aukeratzen, hori da bizitza profesionalean egin duena. Eta gero, nik ezagutu dudanetik behintzat beti ikusi dut lotuta hainbat arlotako ekimen desberdinekin, baina beti ere mundu hobe baten bila dabiltzan ekimenak, balio jakin batzuekin konprometituak, eta horretan ere beti ezagutu dut horrela. Da horietako batean, horbe, hainbat arlotan ibili da, horietako batean hartu du konpromiso berezia, hain zuzen, aurren eskubideen zeinketan, babesa, sustatzea eta halakoetan. Eta hor erakunde bat da Save the Children, hain zuzen, Save the Children erakundeko estatuko presidentea da momentu honetan. Pilar Kaltzada gonbidatzen jarrita gauzaskotarako gonbidatu zitekeen gure inguruan hainbat alorretarako, eta hautatu genuen momentu honetan hain zuzen berak ordezkaritza hori ere baduelako Save the Children erakundearena horren inguruan hitz egitea. Eskerrik asko orduan Pilar horretara etortzeagatik, eta ordu bete, gero beti izaten dugu ordu erdi edo galderak eta egiteko. Zoragarri, eskerrik asko, Gidor. Mila esker, gonbidatzeagatik, eta gonbidatu nahi beste, oso gustora hemen egoteaz, ona etortzen nahi zen aldiro beti aurkitzen dut, nik ikasi egiten dudala. Erakutsi ezakit ezer, baino beti alderantzizkoa beti izaten da, eta naiz eta badakit, horrela antolatuta daukazuela, edozein momentutan zerbait galdetu nahi baldin baduzue, nahi beste egin eta gero ere solaserako izango dugu aukera. Gidorrek aipatu duen bezala, egia esan pentsatu gabe neukan nola hasi, nire burua ere aurkezten, baino egia da, alderdi profesionala eta pertsonala oso lotuta eraman izan ditudala beti, eta ikerarrizko zortea auki dut bizitza osoan zehar, eta horri ere zor diot neurri handi batean gaur hona kontatzeran atorrena. Kazetaria naiz ikasketaz eta bizi aukeraz ere bai. Badakit kazetaritzak ez daukala gaur egun oso ospe onik, sentitzen dut, gaitz askoren errudun bagara, baino badago kazetaritzaren atzean nik beti bilatu izan dudan ekarpen bat. Hau da, mundua ez da objektiboa, mundua aukeratu egiten dugu ze kontakizun eraiki, zerri lehentasuna eman, ze goiburu jarri elkarrizketa batean, da bizitzako alderdi askotan gertatzen da hori. Eta badaude, zoritxarrez gaur egun oso lehen mailan ez dauden eta bizitza hobe bat eraikitzeko ezinbestekoak diren elementu asko. Eta nik
suertez eta bokazioz eta konbentzimenduz horietako batzuetan lan egiteko aukera ere izan dut. Konpromisoa, militantzia deitu nahi duzuen bezala, baina nik behintzat ezin ditut bereizi. Nire bizitza profesionaletik ere bai, beraz, batzuetan hasi xamarra izaten naiz, gauza kontatzen, baina, bueno, barkatuko iazue, gauza batzuk profesionalak dira, beste batzuk pertsonalak danak dira, nire ustez, pertsonalak. Eta gaur, kontatzeko ekarri dudana, bereziki pertsonala da niretzat. Hasi aurretik, Giorrek aipatu du, Save the Children erakundeko estatuko presidentea naiz momentu honetan, baina hasi aurretik, kontatu nahi dizuet nola iritsi nintzen ona. Nola iritsi nahi zen aurren eskubideen inguruan, gogoeta egin eta bereiziki konpromiso hori garatzera. Hor ikusten duzuen itsasontzi hori, ikusten da argazkia, zuri beltzen jarrita berehala ikusten da argazki zahar bat dala, ez da? Habana itsasontzia da. Bilboko portutik atera zana, gerra garaian, hoiek ume euskaldunak dira, gure umeak dira. Gerratik babesteko edo itsasontzi batean sartu eta eraman egin zituzten. Familiek, ume horiek Habana itsasontzira eraman zituzten, modu bakarra zutelako, ala uste zuten, haur horiek gerraren basakeritik liberatzeko. Niri, itsasontzi horren irteeraren urte horrena zela eta kazetari lan bat eskatu zidaten, erreportaje bat egin nezan horren inguruan. Historia humanoa, historia, letra larriz, gure historia, eta nik orduan ikasi nuena izan zen, hori posible izan zela munduan, Europako beste leku batean, gure berririk agian ez zuten toki baten, erakunde bat zegoelako, gerrapean zeuden aurren babesaz arduratzen zen, eta niri flipantea iruditu zitzaidan. Zanu, badago erakunde bat, eta hala deitzen da gainera, Save the Children, umiak salbatu. Eta alaxe, ikasi nuen erakundea. Junintzelako, gure umei gertatu zitzaien ikertzera. Eta nahi eta aukeratzen ari naiz gure hori, gure umeak. Eta denbora pasada, eta Bilboko portuan, Habana itsasontzi horretan, hala begiratzen zuten umiak, orain ikusten ditut, Jabalinako esparruan, Gazan. Pentsatzen bat urte pasa diren, eta ez dut uste inor harrituko denik horregatik, begirada berbera da, ume berberak dira. Gureak, besteenak, niri horrek barrutik mugitzen nauen zerbait da. Mugitu egiten hau. Zer da aurra izatea gaur? Hori da tarte honetarako aukeratu dudan izenburua. Munduan eta Euskadin aurra da. Hangoa ala hemengoa. Egia da, egoera guztiz desberdina dela, baino nik zerbait eskatu nahi dizuet gaur, pentsa dezagun aurrak esaten dugunean, aurrak ez direla ez, hemengo ezango. Eta eskubide urraketa berdina dela. Zalantzari gabe, muturreko egoerak beste leku baten daudela edo pentsatzen dugu, ez dakit gaurko hitzaldia eta gero horren garbi izango dugun, baino zaurgarritasuna, vulnerabilidade hori toki guztietan dago. Zeren hor, garrasi negar egiten ari diren ume horiek, beste nunbaitekoak dira, hauek gureak dira, baino ikusten duzuen argazki hori buelta emanda dauden ume horiek, guk hemen Save the Childrenek Euskadin egiten dituen jardueretako baten hartutako argazkia da. Eta ume horiek gure programetara datoz, eskolaz kanpoko refortzoa behar dutelako, etxean etxeko lanak egiteko toki egokirik ez dutelako,
elikadura arazo oso larriak dituztelako, gure programatan egiten ez badute atxaldeko askaria, ez dute egingo. Aurra izatea munduan eta Euskadin ez da batere erraza. Eta ez da guk uste dugun bezain zoragarria. Guk haurtzaroaren irudi bat daukagu, gure haurtzaroa. Guk bizi izan duguna, nik nire alabak ikusten ditut aur hitz horren atzean. Baina nire alabek zuen seme alabek eta bilobek izan dituzten aukera guztik ez dira unibertsalak inundik ere. Ez munduan, ez da gurean ere. Zer da aurre izatea gaur munduan? Bueno, munduko populazioa hartzen baldin badugu ikusten duzue. Zer da izatea? Populazioaren zati oso importante bat munduan. Aurrak aipatzen ditugunean munduan, gutxi gora bera 0,14 urte artekoak 29 dira momentu honetan, beraz, jende askori buruz hitz egiten ari gara, Horiek dira aur konsideratzen ditugunak. Eta ikusten duguna da munduan, populazioaren evoluzioa ikusten baldin baduzue, ikusten dugu munduan segitzen dugula, naiz eta askotan esaten dugun krisi demografiko bat daukagula, berriro ere hor gure begiradak, gure realitateari buruz bakarrik hitz egiten du, hemen krisi demografiko handia daukagu, gero eta ume gutxiago, gero ikusiko dugu, baina munduak segitzen du umeak egiten. Nun orain ikusiko dugu, baina kontuan izan zer ikusten ari garen grafiko hauetan eta populazioaren hazkundea nun gertatzen ari den. Ikusten duzue, bereiziki Afrikan gertatzen ari dela. Momentu honetan Afrika da kontinenterik gazteena eta luzaroan izango da kontinente gaztea. Beraz, munduko aurrak ikusten ditugunean eta halako profil moduko bat egin behar baldin baduzue, kontuan izan. Erdia baino gehiago neskak direla eta populazioaren zati importante bat Afrikatik etorriko dela munduko bataz bestekoa aztertzen dugunean. Bai? Hor daude eta hor gaude. Parterik ilunenak, hor ikusten duzuen munduko maparen B alde horretan, hegoaldean, hor daude populaziorik gazteenak eta iparralde aberatsean gaude populaziorik zaharrenak. Beraz, zer ikusten ari gara mundua bitan banatzen ari dela edo bitan banatuta dagoela guztiz. Ekuatore marratik bera gazteak, ekuatoretik gora zaharrak. Eta hemen, eta Euskadin, ikusten duzue gogoratu, munduko bataz bestekoa 0,14 urte artekoa 29 da, baina gurean 11 besterik ez dira. Honek kinkalarrian jartzen du iraunkortasuna bera. 11rekin bertako populazioaren hazkundea oso txikia da, baina badakigu munduko populazioak segitzen duela gora egiten. Ikusten duzuen nun nola banatzen garen gurean, ikusten duzuen nun gauden, eta zein garen mundu honetan, gure mundu txiki honetan, mundu ikuskera definitzen duena. Gu gara mundu ikuskera definitzen ari garenak, besteak askoz txikiagoak direlako populazioari dagokionez. Hau ezagutzen duzue, halakotxe piramidea daukagu, gizentzen ari da parterik, erdiko parte horretan, eta istutzen ari da B aldean. Hau da, estimazioa. Eta hor, biztan da, demografikoki, aurri izatea momentu honetan Euskadin, minoria bat izatea dela. Oso gutxi dira. Zer esango zenukete? Europako zein urteko tasarekin konpara daiteke gaur egun Afrikako aurren hilkortasun tasa. Hau da, gurean hemen dugun aurren hilkortasun, Afrikako aurren hilkortasun tasa, Europan ze garairekin uste duzue gutxi gora bera kalkulatu daitekela, konparatu daitekela. Afrika aurren hilkortasunari dagokionez, historiako ze momentutan dago, zuen ustez. Venga.
ikeragarria da. Ikeragarria da, non dagoen munduan haur izatea Afrikan, haur gehien duen kontinentean hilkortasun tasa hemen genuenaren parekoa da. Garai hortan hemen genuenaren parekoa da. Zer da haur izatea gaur egun Afrikan? Ez hiltzeko burruka etengabe baten bizitzea. Horixe da gaur egun. Ekarriko dut aktualidadera momentu batean, gero kontatuko dizuet zertan egiten dugu lan, eta baino datu bat bakarra, Save the Children erakundea, ingelesezko izenak bista bat emango dizue, mundu osoan diharduen erakunde bat da. Nere kasuan, nere ardura estatuko erakundearen presidentzia da, baino mundu osoan daude Save the Children erakundeak, mundu osoan. Kide bezala 50 herrialdetan gaude, egiturak dauzkagu, eta gero mundu osoan. Munduan, joan den urtean, 113 larrialdik atenditu genituen munduan, eta 20.000 pertsona ditugu munduan barrena, era guztietako testuingurutan lan egiten. Zer ikusten ari gara, gero eta gehiago, larrialdi horiek gehiago direla. Gero eta egoera zaurgarriagoan daudela munduko umeak, larrialdi deitzen ditugun horiek jadanik ez direla larrialdi puntualak, ikeragarri luzatu egiten direla denboran, eta gainera bereiziki aurrei eragiten dieten larrialdiez hitz egiten ari garela. Desproportzionala da guztiz. Helduak babesteko mekanismoak eta aurrak babesteko mekanismoak. Ziaro desproportzionalak dira. Ez dut uste, hori daukagunik buruan, egunero notiziak ikusten ditugunean. Gerrari buruz hitz egiten denean, ikusten duguna, kontatzen zaiguna, gerraren parte bat da. Baina kontatzen ez zaiguna da, gerra horrek nola eragiten dien, gerrapean bizi diren aurrei. Kontakizunaren parte hori ez dago normalean iristen zaizkigun mezuetan. Guk bereiziki hori ikertzen dugu eta testuinguru horietan lan egiten dugu. Egoera desberdin asko ekar nitzaken ona, hitz egin genezaken nolera egiten dion goseak munduko parte askotan, eta bar, baino bereiziki gerra testuinguruez hitz egitera etorri naiz. Zeren eta, zoritxarrez, gerra edo konflikto armatuak asko edatzen ari dira azken bolada honetan. Eta guk sistematikoki ikertzen dugu zein den gerra edo konflikto armatuko egoeratan bizi diren aurren egoera. Urtero egiten dugu, Nazio Batuen iturriekin, bestelako ikerketa zentroetako datuekin, eta urtero egiten dugu txosten bat zeinak termometro gisa funtzionatzen duen ikusteko urtez urte zer gertatzen ari da. Urtez urte zenbat aur bizi diren konflikto egoeratan, nola eragiten dien aur horiei gerrak. Parentesi bat, gerra esaten dudanean, aitortutako gerrez ari naiz. Gaur egun oso zaila da, eta guk ere konflikto izaten dugu horretan, adibidez, zenbait mugatan, Mexiko, Guatemala, Hondurasen dauden espazio horietan, gerrillapean dauden konflikto horiek kontabilizatu behar ditu, konflikto armatu bezala, zalantza horiek ditugu, baino, orokorrean esango dizuet, deklaratutako konflikto armatuetako egoera dela hemen jasotzen dena. Beraz, kontuan izan, kontatuko dizue dana, oendik okerragoa dela, kontatzen duguna baino, bai? Arazoaren dimentsioa uler dezagun, bale? Gaur egun munduan dauden umetatik, munduko umetatik, gure kopuru oso hartuta, 5 aurretatik bat gerra eremu baten bizi da. 5etik bat. Proportzio hori bikoiztu eginda azkenengo 30 urteetan.
uste baldin bagenuen, hobera gindua zela ez, okerrera goaz. Eta joan den urtean, bakarrik urte batean 5% handitu zen. Azken 4 urte hauek, datuak ditugunez geroztik, gerra hotza eskeroztik, urterik txarrenak izan dira aurrentzat. Gerra garaiaz, o gerra kontestu ez hitz egiten ari gara. Gerra batzuk izango dugu garai bateko gerra, gaur egungoa, inoizko, datuak ditugunez geroztik bintzat, inoizko egoerarik txarrena da. Hemen bestelako datuak dituzue, besteik gabe ikusteko, nun gertatzen ari diren bereiziki bortxaketa horiek. Zein diren munduko tokirik txarrenak gaur egun aurri izateko. Por supuesto, Palestinako lurralde okupatuetan, baina baita ere Kongoko Errepublika Demokratikoan, Nigerian eta Somalian. Zer gertatzen da gainera? Gerra ez dela deklaratu eta bukatu. Ez da. Gerra hasi egiten da, eta ez da sekula bukatzen. Eta hori da, aurrek eurek kontatzen dizutena. Beraiek esaten dizute, nik gerra besterik ez dut ezagutu. Eta itxura guztien arabera, gerra besterik ez dut ezagutuko. Hemen ikusten dituzue, dokumentatuta dauden guk ikertu ditugun gerra espazioak. Eta zer zenbatzen dugun, nola neurtzen dugu, nola iristen gara konklusio hauetara. Bortxaketa egiaztatuak ikertzen ditugu, dokumentatu egiten ditugu, eta hauxe da joan den urteko emaitza. Egunero urteko egun guztietan, 78 bortxaketa larri egiaztatuta. Bortxaketa arin eta egiaztatu gabe, auskalo. Baina hauek dira datu zehatzak, dokumentatu egin direnak, salatu egin direnak. Dakigun bezala, salatzen dena parte bat besterik ez da. 6 biolentzia mota bereiziki, konsideratzen dira era honetako ikerketak egiteko. Eta hauek dira Nazio Batuen erakundeak haurren kontrako biolentzia prebenitzeko protokoloetan ofizialki izendatutako bortxaketa larriak. Bahiketak, indarkeriazko erabilera, hau da soldadu umiak, besteak beste. Gerrarako arma gisa erabiltzea aurrak, mutilazioak, hilketak, eta laguntza ukatzea. Hor batek ies egin dit, hemen bat falta da, eta da violentzia sexuala, barkatu ze ies egin du testuan. Bortxaketaren aurpegiak hauek dira. Neskato horren argazkia, esken ere argazki bat da, horregatik badakit nungoa den, hau Jordaniako errefuxiatuen kanpamendu baten hartutako argazki bat da. Neska hori iritsi zenerako, ezkenekin, zehazki zenba denbora zeraman bakarrik. Iritsi zen zehara, ez zuen kontatu etzekilako non zeuden bere familikoak, bera bakarrik iritsi zen. Kalkulatzen da, momentu honetan, batez beste, ia 5 milioi ume daudela, Afrikan, gora edo bera, galduta. Inork ez daki, zein diren, nun dauden, beren herrietatik ateratzen dira, migrazio prozesu horietan, galdu edo egiten direnak. 5 milioi. Baina Siriako gerratik iesi Europara etorri zirenen artean, 10.000 galdu egin ziren. Europan galdu ziren 10.000. Bortxaketa horien aurpegiak oso desberdinak dira, eta generotik ere bereizi egiten dira. Bereiziki ikusten duguna da mutilak gerrarako soldadu hartzen dituztela, hil egiten dituztela edo mutilatu egiten dituztela. Eta neskak, inoren harridurarako, bereiziki
violentzia sexuala pairatzen dute. Era guztietako violentziak. Esan behar nuen imaginatu itzazkezuenak ez. Imaginatu ezin dituzuenak ere dokumentatuta daude. Eta erregistro falta ikeragarria dago. Badakigu, sexu violentziak sortzen duen beste ondorio hori ere hor dagoela. Oso gutxi dokumentatzen da. Eta violentzia sexualaren ikerketan mutilei eragiten diena ere infraerregistratuta dago. Datu hotzek proportzio hauek ematen dituzten, baina badakigu, datu asko falta zaizkigula, bai dimentsioa bera ulertzeko eta baita ere propio fokua jarrita mutilen kontrako violentzia sexuala ulertzeko. Gertatzen da zalantzarik gabe, modu sistematikoz, baino datuak hor falta dira, datu erregistro oso gutxi daudelako. Zer gertatzen da eta zergaitik bereiziki datu hauek azaldatu behar gaituzten. Bueno, badakizue edo kontatuko dizuet, badaude babeserako protokolo, nazioarteko legedian, protokolo zehatzak, haurrak babesteko. Esate baterako, badago, Parisko protokoloa deitzen denak, zeinak protokolo hori izenpetu duten estatuek horren bitartez onartzen dute, erasoetatik kanpo geldituko direla, haurren babesarako bereiziki giltzarri diren espazioak, eskolak eta ospitaleak. Protokolo hori izenpetzen duten estatu guztiek, gutxi batzuk dira, formalki izenpetu ez dutenak esaten dute. Gerra egin egingo deu, baina eskolak eta ospitaleak ez ditugu erasotuko. Ze gerran ere arauak daude, naiz eta ahaztu edo egin zaigun. Bueno, ez da betetzen, argi dago. Zer ikusten ari gare azkenengo 10 urte hauetan, populazio zibilaren kontrako gerrak direla, bereiziki gaur egun usatzen direnak. Gogoratu eguneroko prentsan edo ikusten dituzuen gertakari hoien inguruan. Eraikin bat, eskola bat, ospitalea, gerrak jadanik ez dira gertatzen gerra zelaitan. Hirietan, herrietan gertatzen dira. Eta bereiziki herrietan gertatzen dira, horrek suntsitu egiten dituelako gizarteak. Zeren eskolari eraso egiten diozunean, ikasturte bat galdu egiten da, bai, baina bereiziki azpiegitura sozial bat galtzen da. Ospital baten kontra egiten denean, osasun gaitasunak galdu egiten dira. Hau da, oso produktiboa da, herri bat suntzitzea, gerra irabazi nahi duzunean. Hau basakeri bata. Eta bagenekien basakeri bat zala. Garai bateko gerrak ala egiten ziren, eta garai bateko gerren ondorioak ikusi genituelako, nazioarteko eskubideak arauak ipini zituen. Gaur egun, erabat, baztertu egin diren arauak. Ikusi duguna, ikusten ari garena urtez urte, gero eta gerra gehiago daudela, formato gehiagotan gertatzen direla gerra horiek, eta inoiz baino edatuagoak daudela. Ez da bakarrik gerra asko daudela, baizik eta gerra horiek, halako espansio gaitasun ikeragarria duela. Eta zer gertatzen ari da bien bitartean? Aurrentzako urterik txarrena izan zen joan den urtean, eta sekula ez bezala gastu militarrean inbertsiorik handienak izan ditugu. Hau da, ustez, babesteko inbertsio ikeragarriak egiten diren momentuan, babesgabetasuna inoiz baino handiagoa da. Segurtasuna aipatzen denean, galdera da, segurtasuna norentzat. Zeren eta bereiziki babesgabe direnak, aurrak, inungo babesik gabe gelditzen ari dira. Hemen ikusten duzuen nola joan den garapen militarra. Gure diruarekin ordaintzen ditugun gastuak dira. Orduan,
zer gertatzen ari da, zergaitik huts egiten ari da sistema honek. Onartu ezin dena onartzen ari garelako. Eta onartezina da. Entzuten dugunean, etxalde baten kontrako bomba bat zenbatu egiten ditugu kalteak. Normalizatu egin dugu. Hiriak ezin dira bombardatu. Gernika izan zen, era honetako gerren lehen jokalekua. Bueno, aurretik Durango izan zen, baina Durango eta Gernikan esperimentatu zen lehen aldiz zer den hiri bat suntzitzea. Ze ondorio dituen, nola egin daiteken hori. Ikeragarri, perfekzionatu den sistema bata. Eta onartezina da, nazioarteko eskubideak debeku argiak ditu horren kontra, baino ez da ezer gertatzen. Beraz, onartezina dela onartzen hasten garen momentuan, ondorioak hauek dira. Nazioarteko eskubideaz hitz egiten dugunean, eta hor dago, paperak denari eusten dio, protokolo nahi beste dauzkatzue, ez dira betetzen, eta betetzen ez direnean ez da ezer gertatzen. Hau da, zigortzen ez den era honetako bortxaketa bakoitza, mezu argi bata. Egin daiteke. Naiz eta kontrakoa esan diogun gure buruari. Protokolo hauek izenpetu dituztenek badakite ez daukala inungo ordainik. Eta horrek ona garamatza. Konfliktuak kronifikatu egiten dira. Belaunaldi, aur belaunaldi etengabeak biziko dira egoera honetan. Honi bizitzeari deitu badakioke behintzat. Eta hori gertatzen den momentu berean, gure lana, espazio humanitarioa, itxi eginda. Ezin dugu lan egin, toki asko eta askotan, gero eta zailagoa da guretzako lan hori egitea. Gero eta sarbide itxiagoak ditugu, gero eta baldintza makurragoak. Oso ohikoa da gaur egun, gure laguntza humanitarioa ematera iristen garen tokietan, guri baldintzan jartzea. Eta esatea, haur hauek bai, eta haur hauek ez. Guri izugarrizko kontraesanak sortzen dizkigu honek. Gure printzipioetan txertatuta daukago, gure denean txertatuta dago, ez dagoela alde bateko edo besteko aurrik. Eta guk laguntzea beste helbururik ez daukagula. Gu ez gara konfliktuaren parte, gu aurren alde gaude, ez konfliktuaren aldetako edo zeinan alde. Gero eta gehiagotan gertatzen da hau. Hilabeteak egin ditugu, kamioiak beteta, Gazako sarbidetan itxoiten. Ikusten, aurrak hiltzen ari zirela gozez. Eta janariz betetako kamioiak esiaren beste aldean. Ezin sartuta. Eta hau, adibide bat besterik ez da. Ez bakarrik ezin gure lana egin, ez da ere legitimidadea bertan egoteko. Oraindik, nik goiz eta arratsaldetan posta elektronikoan jasotzen ditut gure Gazako lankideek bidali behar dituzten mezuak. Goizero eta gauero esateko bizirik gaude. Gure lankideak. Bertakoak dira, gero ere mundu osoko langileak ere baditugu toki horietan, baina gure lana erabat militarizatu eginda. Hau da, erabat eraman da konfliktuaren beste erramienta bat bezala. Eta hori onartezina da. Guretzat oso zaila da, baldintza horiek onartezinak direlako, bertan lan egiteari uko egitea. Ze kasu batzuetan gu bagoaz, baina badakigu zer gertatzen ari den hor.
Kasu batzuetan, adibidez, Afganistanen, gure printzipioengatik alde egingo genuke. Esaten digutelako mutilak bai, baina neskak ez. Mutilek behar dute eskola, baina neskek ez. Eta guretzat hori onartezina da. Zer egingo zenukete? Ume hoiek, mutil hoiek ere bakarrik utzi? Gure printzipioak lehenetsi? Ez da bat ere erraza. Panorama hau marraztuta eman lezake, ez dauela inongo soluziorik zer egiteko. Ez da egia. Baino ezin dugu gu bakarrik egin. Eta bereiziki, ezin dute eurek gu gabe egin. Babes neurriak badaude, protokoloak daude, legeak daude, mekanismoak daude, zigor mekanismoak ere badaude, baino ez dira aplikatzen. Beraz, ezinbestekoa da hori eskatzea. Daukagun babes markoa ez da perfektua, baino bada zerbait, hori ere ez bada betetzen, akabo. Ezin da onartu kontu ematerik ez egotea. Ezin da onartu bortxaketa bat egiaztatzen denean horrek ondoriorik ez izatea. Esaten nizuen bezala oso mezu argia ematen delako bestela. Egintzazu, ez da ezer gertatuko. Ez baditugu zigorrak exigitzen, errepikatu egingo da, behin eta berriro errepikatzen ari da. Gure lana babestu egin behar da. Langile humanitarioa izateak gaur egun eluke heroidizidade bat izan beharrik. Zer gutxiago. Profesionalak dira horra juten direnak, bertako langileak ere bai profesionalak dira, lan egiteko baldintza minimo batzuk bete behar ditugu. Gure lankidetako bat hiltzen duten aldiro, gure buruari galdetzen diogu, jarraitu behar dugu hor, erantzuna beti da bai, baina horren pixua, horren zama, ez da justuan. Nola baita esatearren. Politika publikoetan koherentzia exigitu behar dugu. Ez bakarrik guk, denok, gizarte modura. Ezin da inbertitu defenditzen dituzun printzipioen kontra. Hori, herritar modura onartezina da. Gure izenean egiten delako hori, gure baliabidekin egiten delako hori. Eta guk eskatzen duguna da, aurrak izatea, segurtasun edo deitzen den horren adierazle nagusia. Gerraz hitz egiten dugunean, hitz egin dezagun benetan, egoerarik babesgabeenean daudenen egoeraz. Kontua espaida, zenbakiak espaidira neutroak, ez da gauza bera esatea 10 pertsona hil direla, edo eskola baten kontra 10 haur akabatu dituzela, ez da gauza bera. Eta uste dugu, segurtasunean inbertitzen den horren irizpidea baldin bada haurrak babestea, orokorrean segurtasun handiagoa lortuko dela munduan. Eta hori da eskatzen duguna. Laguntza humanitarioak eragosteaz, esan dizuet, guretzako da frustraziorik handienetako bat, baino ez gure lana babesteko, baizik eta gure funtzioa ziurtatzeko. Laguntza humanitarioa ez da gehigarri bat, ez da ume edo herritar gaixo hoiei egiten diegun opari bat. Beren eskubidea da, hala dago aitortuta. Berezko bitartekoekin babesterik ez dagoenean eskubidea dute modu proportzionalez eta modu objektiboz laguntza hori jasotzeko. Erabat zartatu da printzipio hori, erabat toki guztietan. Mingarriena eta gertukoena edo Gazako egoera da. Dakizuen bezala, Gazako laguntza humanitarioko sistema berria ezarri zuen Israelek, estatu batuen laguntza konbibentziarekin, erabat militarizatuz laguntza. Nungoa zaren ura izango duzu, ala ez duzu izango, janaria izango duzu, ala ez duzu izango. Eta janari bila zatozenean, atxilotu, tirokatu, ahitu, eta barreta. Hala dago definituta sistema hori.
Oda, printzipio humanitarioen erabat kontrakoa. Eta ontzat eman dugu. Nik etxean daukadan irudi bat hau, ume batek eman zidana, esan gerra erik gabe zer egingo zenuke, eta esan zigun jolastu. Gerrapean bizi diren aurren ametsa jolastea da, eskolara joatea da, jatea, eta errepikatzen duten beste gauza bat, familia bat izatea. Familia zentzurik zabalenean, komunitatea. Gaur egun hori guztia galdu egin dute. Eta gero eta gehiago dira, munduan hori galtzen ari diren umeak. Urtez urte ikusten ari gara. Arna sartu? Sentitzen dute, astelena izateko, horren goiz, igual aste osoa izorratzen ari naiz, baino hurrengoan beste gai bat ekarrikoet, Idor. Ez da propaganda egitearren, baino gure historia pixka bat kontatzen du. Zergaitik gauden orain munduko zokorik, bueno, en fin, ilunenetan lan egiten. 1919 urtean sortu zen Save the Children erakundea. Eta sortu zen hain zuzen ere lehen mundu gerran. Eta sortu zen hain zuzen ere hori salatzeko. Englantain Jeb izeneko emakumea, mugimenduaren fundatzailea, parentesia handi bat, pertsona ikergarria. Osea, halako historiako figura horiek, esatezuna, bueno, nondik atera ote da hau, eza? Bueno, halako xea izan zen. Englantain Jeb, guztiz ez ezaguna da, eta bakearen Nobel sarietako zerrendatan, noizbait, norbaitek, hartu beharko luke. Historia zoragarria du. Imaginatu Inglaterrako renta ertaineko familia, ez dut esango aristokratikoa, baino loturak zituena, eroso horietako bat, emakume bat, bere garaian inkietoa esaten zioten, ikasi nahi izan zuena, eta ez familiak esaten ziona, berak ikasi egin zuen, ekonomia ikasi egin zuen, bueno, oso aurreratua izan, oso irakurria, eta oso konprometitua. Bereiziki aurren eskubideen kontuan, ez justiziarekin, berak askotan esaten zuen, nik aurrak banan-banan ez ditut gustoko. Baina horrek ez du ezer ikustekorik aurren eskubideekin. Berehala iritsiko naiz aurren eskubidetara. Gerra garaian, berak ikusi zuen, bereiziki aurrak zirela, inungo babesik gabe zeudenak. Eta bando bateko zein besteko aurrak. Eta berak oso gauza simplea esan zuen. Gerra guztiak aurren kontrako gerrak dira. Berdin dio zein den aitzakia. Berdin dio zein den bandoa, zer defenditzen duen batek, zer defenditzen duen besteak. Gerra guztiak aurren kontrako gerrak dira. Eta oso gauza harrigarria egin zuen. Esan zuen, nik hau salatu egin behar dut. Eta Trafalgar Squaren jarri zituen, garai batean existitzen etzen zerbait. Propaganda, kale propaganda. Honek egin zuen, gaur egun, ez dakit internetekin, Instagramekin edo TikTokekin, sekulako influenzerra izango zen. Kartelak ipini zituen, salak eta ekintzak egin zituen kalean, kalean bertan egin zituen. Eta antolatzen hasi zen. Pentsa, juntzan, Errusian gozete ikaragarria zegoen, eta juntzen Errusiako aurrentzako baliabideak eskatzera. Sekulako eskandaloa izan zen. Hainbesteko eskandaloa, pentsa, hori izan zen erakundea, Save the Children, sortu zen eguna. Apirilaren 19. Ze, konbokatu zuen, bilera bat, Albert Hollen, gero gauza handi asko egin dira hortan ere bai. Zer gertatu zen, hor periodikoan jasota dago, salaketa jarri zioten, traidorea salako, hau da, etxaien umeen alde ari zan. Epaiketara juntzan,
eta zigortu egin zuten. Eta isuna jarri zioten, eta epaileak esan zuen, legearen arabera isuna jarri behar dizut, nire kontzientziatik ezin dizut isuna jarri. Hau ebasteko, isuna jarriko dizut, baina nik ordainduko dut. Hori izan zen gure mugimenduaren hastapena. Bai? Kalkulatzen da, garai hortan prentsan egin zen salaketa kanpaina horrek, gaur egungo irizpideekin edo, 11 milioi ikusle lortuko zitula. Oso aintzindaria izan zen, ez bakarrik inork salatzen ez zituen gauzak salatzeko, proposamenak egiteko, baita moduetan ere. Zeren, salaketa horietara iristeko, kanpolana egiten zuen. Manchesterrera joten zen, da esaten zuen, aber, zu nola bizizea, zuk zer daukazu, zuk zer ez daukazu. Errusiara juntzan, Balkanetara juntzan. Ikertu eta dokumentatu egiten zuen. Gizarte zientzietako metodologia gaur egun oso zehatuta dagoena, garai hartan noski, pentsa, 1919 urtean, ez zegoen, horren beste, eta berak halakoxe mugimendu bat sortu zuen. Oso garbi zeukan, oso garbi zeukan, hori etzela erresuma batuko aktivismoaren ispilu, mundu mailako mugimendu bat behartzala, aurrak babesteko. Bera da erdian dagoena, eta Dorothy bere eizpa hortxe ondoan, eta beste Daniel berezte lankide bat. 3 emakumek jarri zuten martxan, hau guztia. Kronikek, izugarri azpimarratu dute, haintzala militantea, eta etzula bizitza propio bat izateko iastirik izan, etzela sekula eskondu, etzula seme-alabik izan, berak esan zuen, barkatu jazue, ni lesbiana naiz. Hori, kroniketan ez da jaso. Hau da, emakume guztiz, neurrizkanpokoa garai horretarako, erabat apurtzailea izan zen. Eta berak, hori jarri zuen martxan, mundu mailako erakunde bat sortu zuen, 1919 urtean, pentsa. Eta geroztikan, hortxe ibili gara, Rusiakoa izan zen lehenengo kanpainarik entzutetsuena, Libanon, zoritxarrez hor gaude berriz ere, Yemenen, ez gara joan, hor segitzen dugu, Ruanda, ezagutuko duzue, gogoratuko duzue, Ruandako genozidioaren ikerketa eta hartatzearen parte oso garrantzitsua izan zen gurea, erakunde bezala, gure buruari esaten diogu askotan, hor galdu genuela, guztiz, inozentzia. Guretzako erakunde modura, Ruandakoa izan zen, benetan, egitura modernoarako jauzia. Hor ikusi genituenak, ordura arte ikusi gabe zeudelako, eta zoritxarrez, geroztikan etengabe ikusi ditugulako. Hor gaude Somalian, bereiziki gosetearen ondorioak ikusten, buruan baldin baduzue garai bateko Etiopiako irudiak, 2008 urtean, aurtengo argazkia jarriko genizue, iguala da, Berdin. Mexikon, hor ikusten duzuena, neskato bada 12 urte ditu, eta sabelari eusten dio orduan dagoelako, eta, violentzia sexualaren edapena ikeragarria da. Baina baita ere Melillan, Melillan horiek dira oso malaletxearekin, oso asmo ideologizatuarekin mena deitzen ditugun horiek. Horiek umiak dira. Gogoratu, gureak, ez gureak, hor daude, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kontatzen ditut hoe baten, hala bizi dira, Melillan gaur egun. Eta hor, Sierra Leona, nik argazki horri bereiziki kariño handia diot,
2022 justo COVID-etik atea berri ginen, eta oso zaila zan ara jutea, baina ere lortu genuen jutia, eta hor daukagu The Right to be a Girl izeneko programa bat, era honetako neskatuekin eta beren komunitateekin lan egiten dugu. Sierra Leonen jadanik ez, egindako intzientzia lanari esker, jadanik ez da onartzen neskak adingabeak ezkon araztea. Bueno, baino legeak gauza bat dio, eta realidadeak beste bat. Hauek daude, atzealdean ez da ikusten, baino hor eskola, tailer modukoak eta garatzen ditugu, komunitatearekin lan egiten dugu, eta zaharrenak hemen 13 urte ditu, altuak, ezkonduta daude, por supuesto, ama izan dira, por supuesto, eta gero ezin izan dira beren herrira itzuli, senarrak abandonatu dituelako, beraz, kulpa berea da, kulpa, estigma, dana. Orduan, neska hauek dira, gerora mundu osoan barrena barreiatzen diren, tratako sareetan barreiatzen diren neska esplotatuak. Ezkontza esaten diogu horri bortxaketa sistematikoa da, eta listo, baino, oraindik ezkontza hitza erabiltzen dugu, eta beraiekin lan egiten dugu. Hau guztia kontatu dizue pixka bat nondik gatozen ikusteko, eta zein garen, gobernuz kanpoko erakunde bat gara, globala gara, independientea gara, ez daukagu inungo estatuarekiko zeharik, ez gara Nazio Batuen erakundeko sistemako, UNICEF den bezala gure kasuan da, guztiz independientea, gu bizi gara, guk sortzen dugunarekin. Mundu osoan gaude, mundu osoan lan egiten dugu, baina horrez gainera mundu osoan egiturak ditugu, 115 herrialde baino gehiagotan lanean dihar dugu, 25.000 pertsona ditugu munduan barrena, aipatu dizkitzuedan egoera horietan, eta beste 11 lan egiten. Zerk egiten gaituen pixkat desberdin? Hoxe, independienteak garela. Gobernuz kanpoko nazioarteko erakundetan, batzuk badira sistema ofizialeko parte direnak, Nazio Batuen erakundeko sistema, UNICEF, ACNUR eta bar. Asko daude kredo zehatz batekin lotura dutenak, eleiza edo erakunde erlijiosoen erakundeak, gu ez gara ez bat eta ez bestea. Gurea independientea da, hots independientea, eta gizarte zibilaren, jendartearen antolaketari esker martxan jarritako prozesu bat, zeinak horrela segitzen duen. Eta munduan gauden bezala, hemen ere bagaude. Orain kontatuko dizue pixka bat zer egiten dugun hemen. Baina horra iritsi aurretik, oraindik aipatu ez dudan zerbait, baina aipatzeak merezi duena. Hor ikusten duzuen Genevako deklarazioa, Genevako deklarazioa da lehenengo papera, lehenengoa zeinan esaten den, begira ze ideia txorua euki dugun. Haurrak ere pertsonak dira. Eta pertsonak diren tamainan, eskubideak dauzkate. Txorua. Ordura arte, haurrak ez ziren eskubidedun sujetuak. Haurrak familiaren, gurasoen, dena delakoaren jabetza ziren. Eta Eglantain Jep izan zen karta hau proposatu zuenak. Esan zuen, ez. Haurrak eskubidedun subjektu osoak dira. Ez da halako mekanismo marabilloso batengatik gertatzen, 18 urte betetzen dituztenean, derrepente herritar bihurtzen direnik ez. Hasieratik eskubideak dituzte, eta eskubide horiek besteren ezinak dira, bereak dira. Ez dira aitarenak, amarenak, sendiarenak, ez. Eskubideak eurek dauzkate. Hau, pentsa zazue, iraultza bat izan zen. Derrepente, gaur egun populazioaren 29% den horrek eskubideak zituen.
denbora asko behar izan zuen Nazio Batuen erakundeak aurren eskubideen karta onartzeko. Baina jatorria hor dago. Jatorria berriro dago, ideia zoro baten, eta harrotasun handiarekin esaten dugu, Save the Children mugimendua abian jarri zuen emakume berak proposatu zuela, horrela ulertzea munduko haurrak, toki guztietako haurrak, herritarrak direla, eskubideak dauzkatela. Eta horrek dena aldatzen du. Aldatzen ditu politika publikoak, baina baita ere aldatzen du gizarte bezala zer egiten dugun eta nola babesten ditugun. Esaten Nazio Batuen erakundeko haurren eskubideen kartak esaten du, bestelako herritarrek bezala haurrek eskubideak dituztela, baino beren zaurgarritasun, adinari dagokion zaurgarritasunarengatik eskubide gehigarri batzuk dituztela. Esate baterako, konflikto bat dagoen aldiro, era guztietako konfliktoa, gero adibideren bat jarriko dizuet, legeak, protokoloak esaten du, lehenetsi behar dela haurraren ongizatea. Beste edozerren gainetik. Hau da, eskubide talka bat dagoenean, beti lehena haurraren eskubidea dela. Imaginatu ze egoeratan aplikatu daiteken printzipio hori. Era guztietakoetan. Babestu behar baldin bada populazio bat, lehen da bizi, haurrak babestu egin behar ditugu, baino baita ere gurean. Dibortzio txarretan, eta bar. Haurraren ongizatea beste edozerren gainetik kontsideratu behar da. Gure erakundearen ambizioa beti badakizue komunikatiboki gauza sinpletara eraman behar da, zer nahi dugun guk nahi dugu haurrak ebita daitezken arrazoiengatik ez hiltzea. Oso sinplea da, esaten duguna, baino ez da gertatzen. Eta ez da gertatzen ari, azkenengo 2021 ezkeostik jasotzen ari garen datuek esaten digute atzera egiten ari garela. Ustez, akabatuta zeuden gaixotasunak agertzen ari direla, guztiz prebenitzeko modukoak diren gaixotasunengatik aurrak gero eta gehiago hiltzen ari direla, neumoniarena ikera arrisko pandemia da, naiz eta pandemia hitza ez den erabiltzen. Gosea, ikasketak eta babesa. Ez dedin haurren kontrako biolentziarik onartu. Oso urruti gaude, kontatu dizuedan bezala, ambizio horretatik oraindik. Oso bizkor joan behar dut badakite, berandu nabilelako. Baino, hauxe da munduan, utziko dizkitzu eta aurkezpenak, ikus dezazuen oso mugimendu handia gara, beraz, baliabide asko behar ditugu, baliabide asko inbertitzen ditugu, eta oso pozik gaude, oso pozik gaude, jende asko daukagulako atzetik. Kontuan egin dezazuen, Estatu Espainoleko datuak ezagutzen ditut nik, beste herrialdetakoak ez horren beste, baina gure kasuan adibidez, 162.000 bazkide inguru ditugu. Hileko kuota jartzen dute, nahi dutena, baina 162.000 pertsonen babesa jasotzen dugu hilero egiten dugun lan hau egin alizateko. Eta zer da egiten duguna gurean, ja hemen, Euskadin. Bereziki lan egiten dugu haur pobreziaren kontrako programatan, babes espazioak bermatzeko, hezkuntza arloan lan egiten dugu eskolaz kanpoko hezkuntzaren apoioa edo egiten dugulako, eta bereziki migratzen ari diren haurren hartatze eta babesarekin lan egiten dugu. Gure, oso labur, baino gure lan egiteko modua, aldaketaren teoria edo deitzen diogunetik abiatzen da. Hau da, guk lan egiten dugu egoera hauek atenditu egin behar direlako, gure lana ez da laguntza zuzena unibertsala ematea, gu ez gara erakunde asistentzial bat, nahiz da asistentzia egiten dugun muturreko kasuetan.
Gure lana ez da erakunde publikoek gurean, erakunde publikoek egin behar duten lanarekin kontra jartzen. Guk espazio huts horietan lan egiten dugu. Bereiziki lan egiten dugu hor, evidentziak lortzeko eta intzientzia politikoa egiteko. Eta ez diot beldurrik politika hitzari, kontatu dizuedan guztia dalako politika. Hau da, nola antolatzen garen, bai? Eta guk proposamenak egiten ditugu, gure helburua delako ez soilik momentuko gaitzari aurre egitea, baizik eta aurrentzako positiboak diren aldaketa permanenteak lortzea. Eta hori, lege bitartez, arauen bitartez eta baliabide sistemaren bitartez lortzen da. Guk hori probokatzea dugu helburu. Hori da gure lanetako ardatzik garrantzitsuenetako bat. Esate baterako, 10 urtez egon ginen, Estatu Espainolean, LOPIBI deitzen den legea onartu arte. LOPIBI da Ley Orgánica para la Protección contra la Violencia en la Infancia. Hau da, lege organiko oso bat lortu genuen pasatzea, eta horri esker gaur egun lege babesa handiagoa dute umeek. Hori da gure lanaren parterik importantenetako bat. Lege hori gabe edo lege horrekin babesa erabat desberdina delako. Ordura arte interpretatzeko modukoak ziren biolentziak, ordutik aurrera delitu direlako. Aurrak babestuago daudelako. Intzientzia lan hori ez da beti ikusten, baina guretzako ezinbestekoa da. Eta bakarrik hitz egingo dizuet pobreziaz, eta ja honekin bukatzen dut eta hitz ematen dizuet, bale? Haur pobrezia ez zaigu gustatzen. Ez dugu pentsatu ere egin nahi, gure herrian bertan pobre diren haurrak daudenik, eta badaude. Ikusten baldin baduzue, txarrenen artean Europako herrietan non dauden, eta hau oraindik okerrago da. Ikusten duzue, Europako batez bestekoan non dagoen, Bulgaria, Estatu Espainola. Orain dela 2 hilabete atera datu berria, eta Bulgariak hobeto egin du. Hau da, momentu honetan, haur pobreziari dagokionez, Europako herrialdeen artean, txarrena Estatu Espainola da. Hau ez da ulertzeik. OCDE-ko 3. ekonomia. Nola liteke? Bueno. Zergaitik ez dugun ikusten, buruan daukagun haur pobrearen irudia hau dalako, kalean eskale zegoen ume hori. Oraindik gure imaginarioak haur horiek identifikatzen ditu haur pobre bezala. Gaur egun gurean Euskadin, noski, kale egoeran ez dugu umerik ikusiko. Hoxe bakarra falta zen. Baina horrek ez du esan nahi, ez daudenik hor. Eta nola daude, elikagai kolak edo egiten, ume hori eskolaz kanpoko jardueraren baten egon beharko luke arratsaldean eta ezin du, kandelekin ari da beste bat etxeko lanak egiten, eskolan gozaltzen ari da beste hori, edo beste hark ez dauka ezer frigorifikoan. Gure programatan, umeak etortzen direnean, niri bereiziki impresionatu ninen, oen dela ja desiente, eskolaz kanpoko jarduera horietan, ni voluntario gisa urte asko egin nituen, eta laguntzen nien etxeko lanekin. Eta hizkuntzakin, ze askok ere zailtasun hori dute, eta euskara erakusten nien, eta bar, eta bar. Eta harritu iten nintzen, ze gure zentroan sartzen ziren, eta jakea jantzita. Eta ez zuten kentzen, igual 3 ordu egoten ginean horreta. Nik esaten nien, kendu, ez? Hemen gutxo gaude, eta kendu, eta ez zuten ulertzen. Etxe barruan egonik ere, nola egongo naiz jakeri gabe. Eta orduan jakin nuen, berogailurik ez zukatela. Baina ez zukatela, inongo momentutan berogailurik. Beroientzat hori etzela, ulergarri ere etzela. Beste baten, Bilboko Las Cortes inguru horretan talde batekin,
larun bat batean antolatu genuen eskursio bat, Guggenheim museora. 12 urte arteko umiak. Bertan jaioak, Las Cortes auzoan, horko, inguru hortakoa. Lehenengo aldia zuten, Guggenheim ikusten zutela. Hori hemen gertatzen ari da. Hau ez da, ez Somalia, ez Gaza, ez Yemen, hori hemen gertatzen ari da. Hauek dira datuak, eta datu hauek orain dela hilabete argitaratu dira. Zergaitik gertatzen ari den hori? Bueno, oso egoera, oso egitura desorekatua dugulako. Gaur egun gastu, inflazioa bereiziki zigortzen ditu gutxien daukatenak. Ze, karo, argindarra denontzako igo da, baina espaldin badaukazu bitartekorik etxe bizitza. Babes sistema sendo badaukago Euskadin? Bai, zalantzarik gabe. Evidentemente, eukiko bagenu herri modura egongo bagina Europako herrialdeen artean eskinak egongo. Ez Bulgaria dagoen tokian, ez Espainia dagoen tokian. Ez oso leku ertaina honean egongo ginateke. Baina horrek ez du esan nahi, ume horiek hor ez daudenik. Euskadiko haurren pobreziak Europar Batasun osokoak, baina 2 puntu altuagoa dalako. Gurea bezalako gizarte batean hori onargarria da, nire ustez ez. Eta gainera, gurea bezalako herri baten helburu partekatua izan beharko luke hau ez gertatzea. Eskura dugulako, bitartekoak ditugulako. Baino, hasieran esaten izuen bezala, haur hauek ez daude inongo kontakizunetan. Haur horiek ikusteko era honetako toki batera etorri behar dugu, hor daudela esatera. Hori da guk ikusten duguna eta noski zer eskatzen dugun hor daude. Foru Aldundiari zer eskatzen diogun, udalei zer eskatzen diegun, gobernuari zer eskatzen diogun, eta bar. Uste dugu benetan onartezina dela, guztiz onartezina dela. Baneukan, bestelako biolentziei buruz ere hitz egiteko kontenido gehiago, baina, bueno, ja, euna ziaro izorratuko izuet, hontan sartzen baldin bagara, ze violentzia sexualaz hitz egin behar genuen, etxe barruan gertatzen den violentzia sexualaz, etxetik kanpo gertatzen den horretan, beraien artean, gazteen artean gero eta gehiago gertatzen ari den horretan, violentzia digitalaz, bereiziki neskei eragiten dien hortaz, eta kontatu nahi nizkitzuen egiten ditugu 1000 ikerketa eta proposamen, baina, bueno, ez daukagu astirik dana zehatzeko, eta nire aldetik bintzat eta gero ja zuen galderei tartea eskaintzeko, esandakoa esan da ere, eta nahiko txoroa naizela pentsatuko duzue, baina itxaropen ikeragarria daukat. Munduko basakeririk handienak ikusten ditudan bezala, aurrekin gaudenean, itxaropentsu izateko 1000 motibo ikusten ditudalako. Bereiziki, egoerarik, pentsa ezinenetan dauden aur hoiengan ikusten dudan indarra. Indar horri guk ze beste apoio eman diezaiok egun hori da galdera. Baina ez zait okurritzen borroka uberik. Ez hemen eta ez da mundu osoan ere. Eta jazta. Nahiko zuntxituta utzi zaituztet, baina... Bueno, eskerri asko, Pilar. Ez dakitxi urteko, ikasturteko itzaldirik onen izan den, hortxe biliko da. Unkigarrien da niretzat, zalantza barik, bai. Eta, bueno, nahi nuke behintzat azkenengo mezu zer horrekin geratzea. Askotan nire ditu zait
hitz egiten ari zinen bitxartean, hori, holan daukagula, eta ari zinela pixkatxoa zabaltzen apurtxo bat ikusteko, eta apurtxo bat ikusi dugu, bai. Hori, badaukagu tartetxo bat galderak egiteko, bai? Ez? Bai, erra dago ez da. Eskerrik asko, Pilar. Zui. Ez galdera da, duela, da ezagutzuko duzun jende asko, duela 10, 20 urte, 30 urte izan duten ume horiek bortxak eta denetariko bortxaketak. Gero, behin 20 urte, 30 urte daukatenean, edo gehiago. Eta nolabait urten baldin badira egoera zail horretatik. Gero, nolakoa dira horiek? Horiek, zekara, niri behintzat etortze zaite burura sufritu duzu zerbait, gero, egin behar duzu zerbait hori ez gertatzeko zure inguruan, baina benetan hori gertatzen da, edo zoritxarrez hain apurtu ditu horien balioak eta biziera, eta gero okerrean jarritzen dute, naiz eta beraiek neko ondo gon, eta ez lagundu, Save the Children, edo UNICEF, edo danolakoi. Nire erantzuna da bai eta bai. Hau da, bai, ikusten ditugu askok benetan gainditu egin dituztenak egoera zail horiek eta lehen lerrora salto egiten dutenak, maila desberdinetan, eta adibidea esate baterako izan daiteke ona iritsi diren atzerritar askok, benetan gero hemen antolatu dituztela laguntza sareak, eta gure gana etorri direnak esatera, barrutik eragin nahi dut eta gauzak egin nahi ditut, berdin ikusten ditugu adibidez, violentzia sexuala etxean pairatu dutena gero urteak pasa eta laguntzarekin berregin direnak eta momentu honetan begi, esku eta bihotz osoa jartzen ari direnak egoera horietan, baina baita ere ikusten ditugu zeharo hautsita geratu direnak. Eta hori ere ulergarria da, ezin zaie eskatu gainera sufritu dutenaren aktivista bihurtzea, bakoitzak alduen bezala gainditzen ditu egoera horiek. Neri kasu horietan burura etortzen zaidana da zer egin dugun edo zer gehiago egin dezakegun prozesu horietan laguntzeko, edo zein delarik gero emaitza. Hautsita dagoenak eskubide osoa du, hautsita jarraitzeko. Pairatu duenak horra eraman baldin badu, galdera da, lagundu dugu hori ez gertatzeko, gertatzea ala ez bere gaitasunen edo bere inkluso aukeraren baitan egon daiteke. Gure erantzukizuna da tarte horretan laguntza jartzea. Denetarik ikusten dugu. Egia esango dizut, nik nahiko nukena baino desesperazioa handiagoa ikusten dut. Nahi nuke pentsatu egiten dugun lanak emaitza hobeak ematen ditula, ez beti. Jende apurtu asko dago gure inguruan. Haur hautsiak izan zirenak, haurtzaroa ez da infinitua, baina haurtzaroan pairatzen diren gabeziak espada neurririk jartzen bizitza osorakoak dira. Ikusten duzuna, umea zarenean, munduan egoteko modua eraikitzen laguntzen dizu. Zu espatzara pertsona kontsideratuta sentitzen zure inguruan, nolako herritarra izango zara etorkizunean. Zure kontra biolentzia etengabea baldin bada, biolentzia guztiz zilegi dela ikasi duzu. Beraz, violentua izan daitezke. Ez da huts egin duzulako, ikasi duzunaren emaitza perfektua da. Bizitza ikasketa dalako. Horregatik, gure lana, gizarte modura diot, ez bakarrik erakunde bezala, gure lanak izan beharko luke,
beste ikasketa horiek ematea ere gutxienez aur horiek ikuspegi osoagoa izan dezaten. Seguruenik ezingo dugu, normala den bezala ezin gara etxe guztietara sartu, baina minimo batzuk pintzat eman beharko genizkieke, edo osatu jasotzen ari diren hori. Zenbait egoeratan jasotzen den hori ez da inolaz ere bizitzarako behar den ikasketarik onena, hori argi eta garbi. Beraz, zure galderari erantzunez, bai eta bai, bere buruaz erabat gora egiten duten umeak ikusten ditugu, asko eta zoragarria da, eta ume hautsi izandako heldu hautsi asko dauzkago inguruan. Bai, besterik? Erakundeak berak Save the Childrenek ze banaketa dauka militantziari dagokionez. Munduan non dago gehien eta Euskal Herrian ze tamaina dauka? Begira, oso mugimendu berezia da gure artean eta koordinatzen batzutan zaila dalako beti esaten dugu nahiko mugimendu hippia garela. Zeren herrialde bakoitzak eskubide osoa du nahi duen bezala antolatzeko. Gu fundazio bat gara, Estatu Espainolean. Baina adibidez, Norvegian, elkarte bat dira, beraz, asamblea bat dago, bai? Gu fundazioa garen tamaina, presidentzia bat, patronatu bat, eta bar, eta beste, orduan, herrialde bakoitzeko Save the Children erakundeak, askatasun osoa du, nahi bezala antolatzeko. Eta gu mugimendu izateko minimo batzuk betetzen ditugu. Kudeaketari dagokionez oso minimo zorrotzak, gu edozein multinazionalak baino kudeaketa sistema askozaz ere konplexuagoak ditugu, eta hala izan behar du, naiz eta buruko mina izan, euro bakoitzak bukatu behar duen tokian, hori oso zorrotzak gara horrekin, eta gero, erakunde batzuek, edo herri erakunde batzuek, base sozial handia daukate, eta beste batzuk ez horren beste. Esate baterako. Korean. Korea batez besteko errenta oso altuko herrialdea da, eta kulturalki, baten bezalakoa da. Ez da jendetza mugitzeko herrialde bat, baino bazkidetza oso potentea daukagu. Diru irabazia handiko populazioak direlako, eta orduan, jende gutxi, baino baliabide asko aportatzen dizkio mugimenduari. Italian adibidez, milaka eta milaka babesle edo base soziala duen funtzionatzeko modu bat da. Eta gurea izango litzateke ertaina nolabait esatearren. Beste herrialde batzuekin eta hemengo errenta estandarrarekin konparatuta goian gaude, ondo gaude, gu beti nahiko genuke gehiago, baina ondo gaude, baina adibidez beste herrialde batzuekin konparatuta, badaukagu oraindik hazkuntzarako margena. Eta hemen, Euskadin, nik beti esango dut bazkide gehiago behar ditugula, esango dizuet nik, baina bataz bestekoarekin esango nuke nahiko parekatuta gaudela. Estatu Espainolean, toki desberdin askotan lan egiten dugu, baina egoitza, nolabait esatearren, Andaluzian, Valentzian, Katalunian, eta hemen, eta Euskadin daukagu. Hemen daukagu egitura txiki bat, aipatu dizkitzudan toki horietan egitura txiki batzuk ditugu, bereiziki egiten dutenak, batetik, jendartea mugitu, aliantzak bilatu, era guztietako zearekin, eta aipatu dizuedan intzidentzia lan hori. Esate baterako gurean, gure kasuan adibide bat jarriko dizut, oinarrizko errentaren eztabaidatan, gu parlamentura juten gara gure proposamenekin. Hezkuntzaren legea eztabaidatu zenean, gu talde guztietan parte hartu genuen, bermatu ahal izateko, ume hauen hezkuntza prozesuan ez dela segregaziorik gertatzen. Ez dugu guztez lortu, baina hortxe segitzen dugu, jotasu. Aurren eskubiden,
legea, onartu zen aurreko legealdiko azkenengo legea onartu zena, hortan ere guk gure ekarpenak eta egiten ditugu, hau da, intzidentzia eta interbentzio zuzena. Interbentzio zuzenari dagokionez, bi momentuen zentro nagusi bat daukagu, Barakaldon, KRIA deitzen dugu, Centro de Recursos para la Infancia, eta hor egiten ditugu, aipatu dizkitzuedan, lan horiek, eskolaz kanpoko zeak egiten ditu, eta Gasteizen ere badaukagu beste zentro volante bat, eta gero beste zenbait tokitan ere bai, proiektu desberdinak aurrera ateratzeko azpiegituratxoak sortzen ditugu. Eta ditugu horiek, egiten dugu bereizik lan komunitatekin, familiekin, esate baterako orain, sartu zaigu zea bat bezala, regularizazio prozesu honetan laguntza legala eskaintzen ari gara familia hauei, ze karo, regularizatzen diren momentuan aurroien bizitza erabat aldatu egiten da. Gero, badibidez, laguntza horiek, bai, oinarrizko errentaren kudeaketan, edo ingreso minimo vital horren ja batera eramaten da iaia, baina hortan ere laguntzen diegu. Eta adibidez, beste espazio baten ere oraintxe bukatu dugu, Irungo pasabidean, hor egon gara, Europako beste lurralde batzuekin batera, egin dugulako trataren detekziorako sistema. Hau da, pasabideetan gaude, bertatik pasatzen ari diren aurroiekin, identifikatu alizateko nun dauden, baldin badaude, tratan manejatzen ari diren aurrak, eta nun dauden prozesu horiek kudeatzen dituztenak. Nun gertatzen diren kaptazioak, ze baldintzatan egiten den, salaketa eta hori guztia. Oraintxe bukatu dugu, Irunen izan dugu Italiako beste lankide batzuekin, Italiako beste talde batekin, eta Irunen, ze Irun da pasabide zuzena, egualdetik Europako pasabidean. Eta sarean lan egitearen garrantzia pixka bat ikusteko, ikusi duguna izan da, hemen antzemandako kasu posible batzuk nola gero Frantzian deskubritu diren guztiz. Zantzuak bat zeuden Italin, Irunera iritsi eta babes sistema zeagoak ezarri ziren, eta ume horiek Frantzira iritsi zirenean, orduan bai laguntzari esker kapaz izan ziren gertatzen ari zena salatzeko. Orduan, era horretakoak egiten ditugu, eta hemen Euskadin bereiziki hortan lan egiten dugu intzidentzia, arreta zuzena, pobrezia eta hezkuntza arloan, bereiziki pobrezian, eta gero migrazio prozesuan dauden aurren laguntza. Eta nire aldetik eskerrik asko, aukera hau emateagatik, Iderrek aipatu duen bezala, batzuetan da pixkatola zehatzea, ez da? Espero dut, astea gehiegi izorratu ez izana badakidalako, gai hauek ez direla, bai, barrutik unkitu egiten gaituzela. Eta badakidalako gutako bakoitzak jakin badakiela, ez da kontua pertsonalki. Eta gizarte modura galdera batzuk partekatuta egin behar ditugula, eta uste dudelako aurrei buruz ere hitz egin behar dugula. Osak, eskerrik asko, benetan. Bai, gustora? Bai. Badakit ez dela... Baina hori da, errak beste momentu batean, baina kaskoetan, gure egon bazarete, bai. Ziko gontxe, baina seguru bai. Bai, ez dakit